oin dela la urte, justo pandemian aurreko urtean, hasi ginen lehen da bizikoz antolatzen, da gero pandemian moztu behar izan genuen, baina bueno, jaia berriro hasi zirenean, berriro antolatu genuen, eta momentuz jende animatu egiten da. Dut lehen egoten zala norbait egin zitura aurrerako karrerak edo, eta basauri bat bebai egotzen zala atzeraka, da norbaitek ideia esan zuen, eta aurrera eman genuen, eta hemen jarraitzen du. Jendea dago animatzen, ikusten, geroz eta jende gehiago tortzea ikustera, ondoan bebai pintxo solia daukagu, urtero gaixotasun arraren bat duen numeratzen egiten dugu, orduan biak egite ditugu aldi berean, eta nahiko jende animatzen da.